Eguerdion, bueltan gatoz, bueltan gaude. Os agradezco si vamos colocándonos para... Esertzen bazarete, hasiko gara goizeko bigarren tartearekin badakit, desatxegina dela, kafea utezazuen eskatzea, baina ikusiko duzu merezuela gainera. 3 eta erdian gogorrago izango nez, honek trebatzeko balioko digu, pixka bat, giharrea egiteko. Eskerrik asko, ere jardunaldia streaming bidez, jarraitzen ari direnei. Eta jarraituko dugu, formatu berberarekin, eztabaida maila prest dugu, eta hainbat lurraldetako esperientzi buruz hitz egingo dugu, begira zabal bat eskaini nahi dugu. Eta azaldu nahi dugu zer ikasi dugun hemen gauden eragileon aldetik. Eta maila zen maila honetan Felix Arrieta dugu. Duena zientzia politikoan doktorea da, Deustuko Unibertsitateko Donostiako kampuseko gizarte laneko graduko irakaslea, beren argitalpenengatik ezagutuko duzue asko eta asko, gizarte politikaren eta gizarte zerbitzuen sistemen ingurukoak ekarpen handia egindakoa da, eta Deustuko gizarte balioen ikerketa taldekoa ere bada besteak beste. Felix, zure esku, hurrengo ordua gidatzea. Eskerrik asko, Pilar. Eguardion, guztioi. Sin más dilación, paso a presentar... Gehiago luzatu gabe, aurkeztuko ditut, hemen ditugun mahaikideak eta azalduko dugu, zer nolako erantzun ematen den erakundeetatik, beste lurralde batzuetatik. Hitz egin dugu jada erantzun posiblei buruz, eta orain hitz egingo dugu beste lurraldeetatik emandako erantzunei buruz. Gupegi jauna, 5. plana azaldu baino lehen. Eta horretarako, nire ezkerrean, Sonia Fuertes dugu, Bartzelonako udaleko gizartekintzarako komisionatua da, filosofia eta letretan lizentziaduna da, eta ekintza sozialean ibilbide oso luzea du. NAPN-en, 3. sektoreko mailan, Alfonso ezagutuko duzu ez da, aspaldianik, eta beste hainbat arlotan ere lan egiten du. A su izquierda... Ezkerrean, Xavier Uceda, bera, sistemaren plangintza eta antolamendoren idazkari autonomiko da, lehendakari ordetza eta berdintasun eta politika integratzaileen kontseilaritzako kidea, Valentziako Generalitatean, gizarte langilea da, eta UPNan, hau da, Nafarroako Unibertsitate Publikoan irakasle izan da, hainbat urtez, baita ere Valentziako Unibertsitatean. Eta azkenik, eta orain euskerara aldatuko dut, gero gaztelera pasatzeko, gurekin dauzkagu Pirineo Atlantikoetako departamentuko arduradunak, baita ere bertako esperientziaren berri emateko, eta ordena ondo esaten dudan, Anik Turndai Ibiart, departamentuko lehendakari ordea, gazteria, gizarteratze eta enpleguaren arlokoa. Eskerrik asko, gaurkoan gurekin egoteagatik. Zelin Jauregi Berri, zuzendaria, berdintasun eta solidaritate arloko zuzendaria, eta François Bernois Laquier, barkatu nire pronuntziazio eza, zerbitzu burua departamentuko gizarteratze planaren pilotajearen arduraduna. Eskerrik asko baita ere, hiruoi, gaurkoan gurekin izateagatik. Eta askoz gehiago luzatu gabe, cedo la palabra a Sonia Fuertes. Sonia Fuertes, emango diot hitza. Sí, muchísimas gracias por la invitación. Yo creo que a lo largo de la mañana ya hemos podido abordar algunas cuestiones relativas a la desigualdad. Eskerrik asko gonbidapenagatik, jada gaur goizean, ikusi dugu, zer nolako ikuspegietatik, diezaiok egun gai honik, gaur lurraldetatik itzengo du, nik Bartzelonako udaleko esperientzia zitzengo dizuet. Ezakit hemen jarrita dagoen jadanik aurkezpena... No, esta no es. Ez hau ez da nirea?
Bueno, en todo caso, voy comenzando y así vamos ganando tiempo. Hasiko naiz, bestela denbora galtzen arituko baikara. Nik aurkezpen bat ekarri dut, eta dena den online ere ikus dezakezu dokumentazio guztia, hemen ezingo garelako sartu alderdi deskriptiboenetan. Gainera ez dira interesgarrienak. Felixek eskaera bat egin zidan. Esan zidan, estrategian, arreta jartzeko, baina baita ere gobernantzarekin lotutako horretan. Oraindik ez? Ez? Muy bien, ahora. Muy bien, entonces en primer lugar lo que hemos de clarificar... Ongi, lehenik eta behin, azaldu behar dugu, desberdintasuna murrizteko estrategia hau akordioa da edo herritarren akordiotik eratorritakoa dela. Eta hau egintzen Bartzelonan, eragile nagusiekin, eta guretzako da bada zerbait markatzen duena, zer nolako norabidearekin landu den. Guk gobernantza zabal eta partekatuaren irizpidearekin lan egiten dugu, hiriko eragileekin. Eta akordio honetan, 700 erakundetik gora ditugu parte hartzen, gobernantza kontseilu bat du, kontseilu zabal bat da, bertan estrategiei buruz hitz egiten da, badaukagu ere ekintzarako batzordea, eta baita ere ekintzarako sareak eta sarea koordinatzeko maila. Eta gu beti esaten dugu akordio honen indargunea edo motorra direla ekintzarako sareak. Eta hainbat gai jorratzen ditugu, 15 ditugu honetan, eta alorraren arabera 18-40 erakunde bitartean egoten dira, sare bakoitzan. Eta horrela, batetik udalaren ekimenen berri eman dezakegu eta bestetik erantzun partekatua koordinatzea ere errazagoa da. Hau da, ciudada hau edo herritarren akordio hau, eta badaukagu estrategia bat akordio honen ondorioz egiten dena. Gure webgunean aurkituko duzue, bilatzen baduzue. Agian interesgarria erudituko zaizue. Bada tresna bat, ikuspegi bat proposatzen duena, baina batez ere metodologia bat ere ekartzen duena. Helburu batzuk ezartzen ditu, lortu beharreko puntu batzuk, eta akordioa sortu zen gune deliberatibo batean, eta ekintzarako norabide ebaluatu bat du. Jarraipenerako mekanismo batzuk aurre ikusten ditu, esku hartzen duten eragile sozialentzat eta udalarentzat berarentzat. Hau ere iruditzen zait azpimarratu egin behar dugula. Eta baliabide publiko eta pribatuak egituratzen dira, akordio bat, proposatzeko kontsentsu bat, eta baditu 7 oinar. Hiria sozialki bidezkoa izatea, anitza, feminista, hezitzailea, bizigarria, atsegina, osasungarria, eta horretan oinarritzen ditugu gure ekintza eta estrategia guztiak. Gaur egungo ildo estrategikoari dagokionez, batez ere arreta jartzen dugun pobreziaren eta pobreziaren feminizazioaren edapenaren balazta horretan eta desberdintasun sozialak murriztean, besteak beste. Las diferentes propuestas en la lógica de los derechos, introduciendo la idea también. Eta azken batean, eskubideen logika batean oinarritzen gara, ikuspegi komunitario batekin, iez egiteko hain zuzen ere aurreko maietan aipatu den hori, begirada individualista, murriztaile hori, arreta komunitatean jarriz, ardura komunitatean jarriz. Eta jardunbide eraldatzaileak bultzatzen ditugu. Horrere, zer da eraldatzailea? Gure kasuan ez genuke nahi ongintzako edo laguntzazko ekintza hutsetara mugatzerik.
Garrantzitsua da ikerlana kontuan hartzea, ezagutzan oinarritzeko, eta askotan ere gertatzen da, berrikuntzaren ondorioz askotan proiektu piloto hutsetara mugatzen garela, gure kasuan nahiko genuke, berrikuntzak oinarri bat, arrasto bat uztea. Eta beti noski zorroztasun metodologikoarekin lan egiten dugu. Eztabaidak egon behar dira, noski beti izango naiz horren aldekoa, baina aplikazio praktiko bat behar dugu. Hau da, zati agian deskriptiboena, baina Felixek esan zidan. Goazen hitz egitera konplizitatez. Galdera zaila ez da, nola eraiki, nola lotu konplizitate hauek. Eta zer ikusi eta zer lotura duen honek akordioekin. Gaur goizen norbaitek aipatu zer garrantzitsua den bestea aitortzea, bestea entzutea, konplizitatea, konfiantza eraikitzeko. Badakigu, ez dela erraza, konfiantza bat sortzea, horretarako oso argi, jokatu behar dugula, denbora eskaini behar digula, konfiantzak bere denbora behar duelako, indartzeko, baina azkar galtzen delako. Partaidetza zaindu egin behar da, eta esango nuke orain oso bogan dagoela, baina beharrezkoa da jasangarria izatea behar da, gero ekintzetara itzultzea, ez adin itxurakeria hutsa izan. Beraz, horretarako tresnak beharko ditugu, partaidetza jasangarria eta iraunkorra izan dadin. Eta onartu beharko dugu ere, partaidetzaren ondorio sor daitezken proposamenak agian ez direla izango guk espero genituenak. Azken batean, partaidetza bilatzen duelako eraikitzea, ez soilik entzutea. Eta noski hemen administrazioa fasilitazio lan hori egin behar du, parte hartzea fasilitatu behar du eta bat gehiago izan behar da. Baina nahastu gabe erantzunkizunak ez direlako berberak. Baina eztabaidarako gune simetrikoagoak eta osagarriagoa bultzatu beharko ditu. Garrantzitsua da ere aliantzak egituratzea, ikustea zer dugun komunean, zer desberdintzen gaituen, eta disentsua onartzea modu askoz ere lasaiagoan eraiki alizateko. Horrek ez du esan nahi dena onartuko dugunik, noski gauza batzuk ez ditugu onartuko. Gaur goizan aipatu da, ez? Aporofobia, xenofobia, hori guztiak ez ditugu onartuko. Ez da, Alfonsok esan duenez, helburua da, argi eta garbi jakitea zer bai negoziatu daiteken eta zer ez. Baina, horretaz gain, badaude puntu batzuk, bai direnak disentxorako aukera ematen dutenak, negoziatzeko aukera ematen dutenak, ez da? Eta noski lidergoak ere, ez du zertan beti egon administrazioaren eskuetan, ez da? Beste batzuetan, zorionez, beste leku batzuetan egongo da lidergoa. Eta hor administrazio gisa pixka diluitu egin barko gara bestelako lidergoi bide emateko. Eta hau dago lotuta konplexitateak sortzearekin. Gai hau ziurrenik zabalago jorra genezake, baina gobernantza erlazionalarekin lotuta badago ere bai botereari, buruzko edozein eztabaidak noski hemen izango lukelekua. Zer erronka ditugu? Tira, nik aukeratu ditut batzuk tokikoa direnak eta beste batzuk globalagoak direnak. Ezin ditugulako saiestu horrelako foro batean. Guk herritarren akordioarekin, estrategiarekin bi erronka jarri dizkiogu gure buruari. Batetik, gizarte ekintza Bartzelonako eremu metropolitanora edatzea. Bartzelona mai gainean dugu gai hau, baina uste dut hiri guztietan dagoela hau, ezta? Mugak lausotu egiten dira, Bartzelona ezagutuko duzue, baina zuzua zoinez, eta jada ez zaude Bartzelonan, ospitaleten zaude, edo Els Besosen zaude, eta bapatean San Adrian. Eta hemen bizi den aurra, agian joango da
ona eskubide batzu dituelako eta hemen bizienak ez ditu, ezta? Beraz, hau lantzen hasi ginenean, nik banekien, baina deigarria iruditu zitzaidan udalera iritsi nintzenean. Deigarria iruditu zitzaidan, hitz egiten zela etxe bizitzak eraikitzea, segurtasunaz, baina ez zela hitz egiten, adibidez, eskubide partekatuen logikaz. Hori ere, udalerrien arteko elkartasunez eraiki baita daiteke. Zer entzuten dugu normalen, nik ez du baliabiderik, nik ez dut, iruditzen zait hori jada gainditu beharko genukela. Eta akordioaren lurraldekotzea. Horretarako baditugu ekintza sozialerako mailak, distrituetan, barrutietan. Eta zer gertatu da maila hauekin? Noski lurralde bakoitza oso anitza da. Bartzelonan barrutiaz hitz egiteak jada badakar uniformizazio bat normalean errealitatean beti horrela islatzen ez dena, ez da? Hitz egin barko genuke agian auzoka, ez? Eta ez hainbeste barrutika. San Martí, Bartzelonako barruti bada, eta errenta ez dator bat errealitatearekin. Villa Olimpika dagoelako, ezagutuko duzu, errenta oso alto ditu, eta baita ere La Bernada, La Pau, eta errenta oso baxua duten auzoak. Beraz, errealitatea oso anitza izan daiteke barruti bakoitzean, eta hemen garrantzitsua da, adibidez, malgu jokatzea lurraldeari zerbitzu bat emateko. Eta, maila horretan lan egiten dutenean, askotan partaidetza arazoak izaten dituzte. Eta erronka da, gizarte zerbitzuetako zentro horien rola ongi zehaztea, jasangarria izatea, eta hori guztiak komunitatearekin batera egitea, gainera partaidetzaren bidez ere. Begirada metropolitanoa. Forum Sozial Metropolitanoaren hainbat saio egin ditugu, eta 3. sektoreko mailarekin lan egin izan dugu, ekintza sozialeko elkartearekin, eta udaletik ari gara ere beraiekin guztiekin eta beste udalekin ere lanean. Eta ez dute zertan izan erakunde horiek edo elkarte horiek esanguratsuak soilik Bartzelonako udalerrian. Forum honetan, areginenean esan zeten tira, orain arte saiatu diren guztiek porrot egin dute, ezta? Baina hemen gaude, ezta? Gure konfiantza oso, tira ez duen espero horrelako harrera bat, baina hori xisten zegoena eta ari gara pixkanaka, ezta? Hasiera noski, zaila izan zen, ez? Hauteskundea bertan zeuden, eta askotan hauteskunde garaiak nahastu egiten dira gizarte politiken denborekin edo garaiekin, ezta? Eta niri iruditzen zait garrantzitsua dela horrelako espazioetan hauteskundeak ongo direla jakin arren gainditzea kontzeptu hori eta lortzea eraikuntza izan dain zerbait partekatua eta egonkorra aplikatzeko kasu honetan Bartzelonako eremu metropolitanoan. Eta badaude nire iritziz erronka batzuk saihestezinak direnak, proposamen hauez harago dijoaztenak. Adibidez, politikaren nozio hori aldatzea. Politika polisean gertatzen da, eta eragileek egiten dute politika. Ez da soilik alderdiek egiten duten zerbait, bereiek ere egiten dute. Baina horre iruditzen zait, hausnarketa batekin behar dugula, ordezkapen organoen inguruan, eta herritarren partaidetzanen inguruan. Badirelako herritarra politika kontsumitzaileak izateaz gain, badirenak herritar aktiboak, parte hartu nahi dutenak. Eta hor ere badaude arriskuak, eta ez soilik desberdintasunak, klima larrialdia, ez hemen ere baditugu beste arrisku batzuk, demokraziarena, urruntzearena, Italiaren emaitza aipatu da lehen, eta iruditzen zait horrek erakusten duela pertsona askok ez duela sentitzen bere burua interpelatuta horrelako prozesu batekiko, baina gero bere bizitzan eragingo dio, ezta? Eta Bartzelonan individualismoa ere bada faktore bat eragin handia duena. Askok adierazten zuten, ez direla sentitzen deituta, berei ez dagokizkien gaietara
Lehen aipatu da, meritokrazia, ez? Eta nola askotan pobrei botatzen zaien errua, ez? Hau ere, bada zerbait gure proposamenak oztopatzen ari dena. Gorrotaren diskurtsoak, noski, 21. mendearen abiadura, eta epela aurreko estrategiak, ezakit norka aipatu den kafean, ez? Badirudi azkenean, proposamen politiko batzuk tuit batetik ateratzen direla, horrek esan nahi duen guztiarekin, mikrounibertsio bada, ez? Eta abiaduraren presioak ez digu laguntzen, peluzeko begiradako estrategiak martxan jartzarekin. Azken batean, baude su artifizialen estrategiak, ez da? Kontakizun zabal bat egiteko, aukera hori gero eta zailagoa da, ez da? Historiak egiten ditugu. Aristotelesen epe bat dago, aipu bat dago barkatu, eta esaten du esperantza itxaropena badela ez dauden gizon emakumeen ametsa, ezta? Beraz, hor kontu zibili behar gara, esnak egon behar gara itxaropenaz galtzeko. Eskerrik asko. Xavi, cuando quieras, no sé si tenemos... Xavi, nahi duzunean, ez dakit PowerPointa badaukagun ere prest dago? Bueno, en cualquier caso... Mientras va, si Sí. quieren... Artean nahi baduzu, hasi. Se oye, ¿no? Bien. Yo cuando me llamaste siempre... Tira, deitu ninduzunean, pentsatu nuen gu Valentziatik zer proposatuko dugu, zer ekarpen egin dezakegu Mediterraneotik. Gu zuei begira goten gara etengabe, zuen aurrerapenetan jartzen dugu arreta eta ikusten dugu zertan hobetu dezakegun. Beraz, zuek ardura bikoitza duzue, zuen bururarentzako ongi jokatu behar duzue, baina zuei begira bizigaren ontzat ere eredu izan behar duzue. Tira, Valentzia behintzat, politika sozialean, beti zuei begira goten gara. Testu ingurua. 2015ko gobernua iritsi zen, gobernu kontserbatzaile bat, Valentzia osoko erakunde osoetan egon ondoren luzaroan. Bai, komunitate osoan, diputazioetan eta udaletan. Hau da, gobernu horiek, urtez urte, politika sozial oro deusostatu dute, edo ez dute egin politika sozialik. Estatu Espainiarreko politika sozialik txarrenak handaude, hainbat txostenen arabera. Ratio jetxi dugu, orain badugu langile sozial bat 2000 biztanle inguruko, baina asko jaistea lortu dugu. Zerbitzu asko privatizatu egiten ziren, hau da, testu ingurua. Bai? Beraz, iritsi zenean gobernu berria 2015ean, hor, ez esan ez iritsi zen. Baina ez zuten garbi esan zer zen egin behar zena, bai zerri esango zioten. Eta hor, 2015ean gobernatzen ari ziren gobernu berri hura, eta kontseilaritza guztiek proposamen berriak zituzten. Gobernuaren leloa erreskatatzea zen, personak erreskatatzea zen denon leloa. Eta hori oso arriskutsua zen, denok nahi zuten hor personak erreskatatzea, hori zen denoren leloa, eta hori arriskutsua suertatu zen. Hasieratik, aurreko 20 urtetatik ezer konfiguratu gabe zegoen. Valentziako lehen inklusio eta gizarte kohesiorako plana egin zuten. Hor, helburua zen personak erreskatatzea, gizarte kohesioa bultzatzea eta ekitate territoriala eta espazio publikoa bultzatzea. Hor, Valentzian, kostaldea oso populatua dago eta barnealdean Siberia moduko bat dugu. Beraz, han oso populatuak dauden lekuetan, leku urbanoetan, eta Valentziako zonalde metropolitanoa hitz egiten dugu gaur egun, hor leku horietarako 6 lerro estrategiko atarat zituzten. Bata, inklusio soziolaborala, bigarrena prestazioen bermea, hirugarren lerroa eskubideen babesaren bermea, laugarrena, eta bar. Hemen, bai, hau aipatuko dizuet, kontatuko dizuet. Inklusio plan guztietan gertatzen den bezala parte hartze prozesu bat egon zen, eta gero, kontseilaritzak konbentzitu genituen. Generalitatearen plangintza 2016ko abuztuan hasi zen.
Eta hori baino lehenago etzen egon planifikaziorako inolako ahaleginik. 1985ean, gobernua sartu zenean, plangintza ekipo osoa, politika sozialekoak, kargutik bota zuten. Eta, orain, hasi gara plangintza egiten. Beraz, esaten genuen, bai, denok nahi dugu politika soziala egitea, baina modu antolatuan egin dezagun. Konplizitatea izan dezagun, metodologia bat martxan jarri dezagun. Eta beraz, Valentziako gobernuak politika sozialen komisio delegatua, batzorde delegatua sortu zuen. Arazo ekonomikoekin gertatzen den bezala, gizarte gaietako aferak batzorde horretatik pasatzen dira. Eta inklusio eta gizarte aferetako batzordeko lehendakari ordetza generalitatearena da. Eta kontseilari ginenok oso gauza desberdinak egiten genituen. Eta bigarrenik, bazegoen nolabaiteko bizio bat. Hau da, kontseilaria desberdinak zeuden, politika soziala egiten zuten, baina kudeak eta zerbitzu sozialek egin dezatela. Hau da, zaurgartuzun ziurtagiriak, alogairurako laguntzak, botiketarako laguntzak, ez di. Denok esaten zuten, bai, ni langile soziala naiz, baina hauek egin dezaketela. Ez zuek ezagutzen dituzue persona pobreak. Ez, esan genuen, plangintza bat egin dezagun ekintza koordinatu bat, nork bere lana ondo definitu dezan. Kontseilaritza bakoitzaren zifrak ikusten ditugu hemen. Badirudi hemen batzuk gutxiago aurreratu dutela, baina kualitatiboki hor beste kontu bat da. Adibidez, hezkuntzak asko egin zuen aurrera. Unibertsalizatu egin da liburuen kontua, liburuen bankuak, beraz denok dituzte liburuak. Jantoki bekak nahi zuten guk egitea. Hau da, esan genuen ez, zuek egin, eta zer lortu genuen haiekin adostea, hori garrantzitsua izan zen. Inklusiorako errenta dutenek, ez da puntu gehiago dituztela baizik eta horren erabiltzaile ziren valentziarrek, zuzenean bekak izango zituzten. Beraz, hor asko kostatu zitzaigun. Baina azken batean pertsona horrek badu diagnostiko bat, badu ziurtagiri bat, badago egin du balorazio bat, egin dezagun pasabide bat persona hauentzako. Eta hezkuntzarekin hitz eginda, lortu behar izan genuen, persona horiek zuzenean bekak lortzea. Tasak unibertsitatean, inklusiorako Valentziako errenten jasotzaile diren familia guztiek ez dute paperik aurkeztu behar unibertsitateko bekak jasotzeko. Beste elementu bat, hezkuntzak egin duena, funtsezkoa iruditzen zait. Etorkinentzako harrera eskolak kendu ditugu, Valentziako kultura da erakusteko sortu zituenak Partidu Popularrak, kendu egin ditugu. Eskolak dira hezkuntza arautuko eta ez arautuko barneratze espazioak, udalerrietakoak. Eta horra, badoaz, etorkinen guztiak. Lehen, segregazioa genuen. Eta beraz hor, asko egin du aurrera hezkuntzak. Zer lortu dugu, adibidez, nahi genuen eskoletako segregazioa hautse. Eskola askotan, metatzen ziren, bazterketa egoeran zegoen poblazio zaurgarria. Eta errefuxiatu txuri bat eskola batera baldin badoa ondo, baina garai hartan ikusten zen errefuxiatu beltzak eskola batera joaten baldin baziren, hor segregaziorako arriskua gertatzen zen. Hau da, familien askatasuna aipatu dena ez da existitzen. Barrutia bakarra izan behar da. Hori betetzea lortu dugu. Askotan boikoteatu gaituzte. Ari naiz hemen elkarrizketa normal batean bezala izketan, Eskolarizazio batzordeak askotan udal mailakoak dira. Hau, erronka bat da, pentsatzen duzu politika bat ongi ulertuko dela, baina eskolarizazio batzordera iristen denean zer gertatzen da, udala saiatzen da, ez ukitu ongi funtzionatzen duen eskola hori. Beraz, erronka bat hori da. Oda, batzuetan pentsatzen dugu plangintzaren alderditik gauzak ongi joango direla, baina gero exekuzioan benetan gauzak bukaeraraino egingarriak izan behar dira. Batzuetan hauekin ere arazoak izan ditugu. Batzuk itxi ditugu.
Neskan mutilak banatu ditugu beken bitartez, eta beste batzuetan ez dugu lortu, eta batzuetan konplizitate hori faltatu izan zaigu. Generalitateak esan arren horrek batzuetan ez du funtzionatu. Ahuleziak aipatu ditut. Osasungintzarekin nahiko ongi joan zitzaigun, kopago guztiak kendu genituen, eta prebentzio programak handitu dira, ugalketa osasunekoak, adikzioak, hau da, eskoletan, zentroetan, lan egin da, guk esaten genuen bezala, eta egia esan, zuzendari nagusia, osasungintza publikokoa eta gazteriako zuzendaritza nagusia, daude inputatuak gaur egun. Inputatuta daude gaur egun, halaxe da. Prebentzioarekin ari zarenean, badirudi gauza jakin batzuk ezin direla egin. Tailer jakin batzuk antolatu zituzten, eduki jakin batekin eta arazoetan sartu dira. Tira, zertan ez dugu aurrera egin osasungintzan? Osasun mentala eta adikzioak. Hor, oraindik ere jarraitzen dugu planteamendu horrekin. Bai, azkar joan behar dudala. En vivienda, pues también hemos avanzado. Etxe bizitzan ere asko egin dugu aurrera. Eskubide subjetiboa, etxe bizitzarako eskubidea, zer gertatzen da ez dago, etxe bizitza parke publikorik aitortza badago, baina ez dago efektibidaderik. Eta ezin izan dugu aurrera egin bazterkeria gertatzen den auzo zaurgarriekin. Hor, ezin izan dugu aurrera egin. Beldur handia dago horri aurre egiteko. Batzuek planteatzen dute gehiago inbertitzea, eta beste batzuk esaten dugu auzo horiek desagerrarazi behar direla zuzenean eta redistribuzio politika egin behar ditugula. Ibilbideen alorrean asko egin dugu lana, ongi funtzionatzen ari da hau, erreminta bat diseinatu dugu, asko diskutitu dugu gobernuarekin. Zerbitzu sozialak eta inklusiorako Valentziako errentak ez dugu lanbiderako insertzio lanik egiten. Labora agentziak egiten du hori. Beraz, hori kendu egin dugu geure gainetik. Guk gizarte inklusioa lantzen dugu eta lanabes garbi bat sortu dugu. Gaur egun horri esker, lanabesari esker, zer egiten du? Pertsonak badu zaurgarritasuna, inklusio sozialekoa, beraz ibilbidea izango da zerbitzu sozialetatik, gero ikusiko dugu alderdi laboralean badagoen lanbide insertziorako ibilbide batean ala ez. Hor, asko lan egin dugu, badago sarbide zuzena, eta berrikuntzaren alorretik zer lortu dugu, oso garrantzitsu bat. Lortu dugu hor tarteko diren pertsona guztiak edukitzea urtebeteko formakuntza doan trebetasun digitalak bereganatzeko. Eta taldeak sortuko dira gainera, alfabetatze digitalerako kursoak egiteko. Eta itinerarietan eta ibilbideetan dauden poblazio osorako trebakuntza garrantzitsu bat eskainiko dugu. Izan ere hori da etorkizuneko bazterketatako bat. Yo lo decía el otro día, en el 2015... 2015an, 32 milioi inguru eman genituen errentak bermatzen. Orain, 250 inguruan gaude. Zuzendari nagusiak beste 50 eskatu ditu, beraz 300 inguruan egongo gara. Ikus ezazue. Berriz esango dut. 50 gehitzea asko kostatzen zait. Ogasunak beste 50 mendekotasunera emateak kostatzen du, baina ez zain beste. Badirudi, mendekotasuna garbi dagoela, baina hemen ostera ez, ematen du iruzurra dagoela, ez garela ari ongi kontrolatzen. Eta guk, batzuk esaten digute ez garela iristen, biztanle batzuengana ezin gara iritsi, eta beste batzuk esaten digute iruzurra dagoela. Eta 300 milioi horiek inorengan ez dira iristen. Hor, hausnarketa egin beharko genuke. Onuradunak aurrekoan 16.000 ziren, baina kontuz, hau, 4tik bat da. Hau da, titular bat, hainbat hilabetean behin, kanporatu egiten zuten. Eta gaur egunez ez dago etenik. Errentarako alor horretan sartzen direnak, kausa motibatu bat egon arte ez dira ateratzen. 385 zenbatekoa gaur egun, 1.200 da, 4 seme dituzten pertsonentzako. Pertsona batek ibilbide bat egin behar baldin badu, ez du zentzurik miseriazko diru-sarrera bat izatea. Azkarrago joango naiz? Beste gauza baten ere aurrera egin dugu, eta da ibilbideen alorrean izuzen ere. Hau da, ibilbideak, hor
oroar, pasatu gara diru laguntzetatik, hau da, ibilbideetan genuen deialdi bat udalekin eta entitateekin, eta gaur egun bi ditugu, bat udalekin eta beste bat entitateekin, eta hor, lehen mailako arreta inplikatu dugu ibilbideak landu ditzan. Ez da bere betekizuna bakarrik errentaren bermea, lehen zatia, baizik eta hirugarren sektorerako ibilbideen akordioak ere beren lana dira, bai? Orain oso badugu programa eder bat, piloten du izena, eta hor denok elkarrekin lan egiten dugu. Zuzendaritza nagusia, udalak, hirugarren sektorea eta erabiltzaileak. Beraz horra, ari gara pilotaje bat egiten, erakunde edo entitate bakoitzak bere ibilbidearekin lan egiten du orain arte bezalaxe, eta gero badago beste bat pilotua dena, beste esperientzia berri bat, eta hor denok koordinatzen gara. Asmoa da neurketa bat egitea eta bukaeran generalitatearen itinerarioa edo ibilbidea ateratzea eta denok hori erabiltzea. Beraz, kasu bat parte hartua da, eta beste kasua, beste bidea, orain arteko berbera da. Hor aurrera ari gara egiten, eta amaitzeko. Bai, bere ala bukatu behar duzu. Bai, saltatu egingo dut, aurrera. Beste elementu bat, itun soziala. Hau da, lehen, generalitatearen diru laguntzekin funtzionatzen zuen alor sozial osoak. Gaur egun, 23 milioiko itun bat atera dugu etxebizitzetarako eta harrera etxeetarako. Bereizi ditugu aterpetxeetan larrialdietako lekuak dira eta harrera zentroak. Hor, pertsonek ibilbide bat egiten dute 3 urtez. Ibilbide soziala egiteko. Eta errenten bermea bestalde batetik doa. Hor, izugarrizko aurrekontua ahalegina egiten ari gara. Eta urrengo legegintzaldirako nahi dugu errenten bermea pasatzea hain zuzen ere langabeziaren alorrera. Eta azken kontua da, nola lortu zilegitasun soziala iruzur leporatzen aurrean. Eskerrik asko. Gracias y perdón por la insistencia, pero creo que es importante que tengamos... Barkatu horrela insistitzegatik, baina garrantzitsua iruditzen zaigu, garaiz bukatzea. Pasa gaitezen Pirineo Atlantikoen departamendura, hitza emango diot orain, Anik gure kideari, Aniki bere aurkezpenarekin hastadin. Bonjour tout le monde, Egunon Deneri. D'abord vous remercier pour votre invitation. Merci à la vice-présidente de nous... Egunon denori, eskerrik asko, ni ona gonbidatu izanagatik aurkezpen hau egitera. Lehenik eta behin, esan nahiko nuke, Frantzian insertzioaren alorra departamentuko kontseiluari dagokiola, ardura hori. Politika hori aspalditik daramagu, horrela. Eta hasteko zuekin partekatu nahiko nuke ideia bat. Eta da, akonpainamenduaren afera. Akonpainamendu hori orokorra izan behar da. Pertsonei eskaintzen zaien akonpainamendua edo laguntza. Hainbat etapetan zehar eskaintzen da. Eta behar bada, orain arte aipatu denaren aldean gauza ezberdinei buruz hitz egingo dugu, izan ere errealitate ekonomikoa desberdina baita. Frantzian errealitate ekonomikoa desberdina da, eta Pirineo Atlantikoetan ere gauza bera gertatzen da. Gaur egun, enplegu osoa dugu, langabezia tasa iaztik, azken 15 urteetako baxuena da, naiz eta pandemia ere bizi izan dugun, baina tira, azken batean, egoera hauxe du, eta beraz, enplegua eskatzen duten personen tasa, are baxuagoa da Pirineo Atlantikoetan, maila nazionalean 10%koa da, eta Pirineo Atlantikoetan 6%koa da, beraz, enplegu osoko egoera batean bizi gara gaur egun. Hor, baditugu onuradun batzuk, RSA da gure solidaritate aktiboaren errenta, eta enpleguak bete ezina dugu, arazo, guk, hor, estrategia partekatu bat dugu, pobreziari aurre egiteko, eta hemendik gu kokatu gara hain zuzen ere diagnostiko bat egiteko. Jakiteko zer ari den gertatzen gure departamentuan, eta ikusteko nola lan egin dezakegun hain zuzen ere gure programa departamentalarekin insertzioa bultzatzeko. Galdera bat egiten dugu, nola lagunduko, nola akonpainatuko ditugu pertsonak
gure gizartean insertzioa bilatzen dutenean, hau da, personaren aurrean jarri behar dugu, atzen jarri behar dugu, ondoan egon behar dugu, edo zer egin dezakegu, persona hori lagundu dezakegu bere inguruan egonda, nolabait esateko hainbat eta hainbat ekintzen bitartez? Tira, estrategia desberdinak daude eta horiei esker diagnostikatu egin ditugu zein diren gure insertzio programako beharrak eta hori dena artikulatu egiten dugu modu jakin batean. Gure kideek ere esan duten bezala. Prozesu adostu baten bitartez egiten dugu. Ez da prozesu bakarra. Territorializazioa oso garrantzitsua da guretzat. Gure departamentuan, Pirineo Atlantikoetan adibidez, zonalde, nekazaritzako zonaldea ditugu, mendinguruak, adibidez horietan, oso ezaugarri berezia ditugu. Eta hor, adibidez, insertziorako tokian tokiko itun lurralde ituna da aukera bat bidezkoagoa dena gure departamentu programaren barruan, bai? Iaz, aukera izan genuen parte hartzeko insertziorako lehiaketa publikoan, guk SPI deitzen diogu horri. Hor, eskaintzen ditugu era askotako zerbitzuak, eskaintza publiko horren inguruan, eta horrekin batera gure kolaboratzaile guztiekin lantzen dugu hau. Hau da, akonpainamendu orokorrean parte hartzen dutenekin. Akonpainamendu hau da, gizatasunezko akonpainamendu bat. Pertsona hauei lagundu behar diegu eta ezin ditugu bazterrean utzi. Hori da, azken batean, guk lanean defendatzen dugun filosofia. Pozik nago gaur hemen nagoelako eta pentsamendu guzti hauek zuekin partekatzen ari garelako. Tira, ni gaur aipatuko dizkizuet insertzio politikak, insertzio sozialeko politikak, pobreziaren aurkako estrategia horretan sartzen direnak. 2018an Republikako presidenteak bultzatu zuen politika hau, eta azken batean ikusi zuena zen, eredu sozialek egokitu egin behar zutela lan merkatuaren aldaketetara, eta hor, gidalerro garrantzitsu bat zegoen. Sendatu bakarrik egin ordez, eta momentu zailetan laguntza eman ordez, zergatik ez prebenitu. Zergatik ez aurre ikusi zailtasun horiek, eta zergatik ez pasatu logika preventibo batera esku hartze horietan. Beraz, konpromiso hau hartu zuen garai hartako gobernuak. Erabaki zuen inbertitzea enplegua lortzeko guztiontzako akonpainamendu bat eskaintzeko. Enfoke desberdin samarra da, baina Frantziako ereduak horretarako aukera ematen zigun, hau da, gutxieneko errenta horretako erabiltzaileei laguntza eskaintzea da kontua. Eta ahalik eta gehien simplifikatu nahi izan ditugu insertzio profesionalerako izapideak. Estrategia nazionala izan da, esan dudan bezala, eta hor hainbat ekintza zehatz egin dira gure departamentuan. Hasteko harrera sozial bat egin da, hurbila, hau da, lurraldean gaudelekuan gaudela, eta edozein izanik ere familiaren zailtasuna, 20 minutu baino gutxiagoko bidaian kotxez, zerbitzu sozial departamental bat lortu dezake, eta hor, gizarte langileak izango ditu laguntzeko, gizarte asistente sozialak, psikologoak, medikuak, erizainak, pediatrak, puerikultoreak, aholkulariak, eta horiek gaitasuna izango dute arazoari aurre egiteko eta familiari akonpainamendu bat eskaintzeko ibilbide horretan zehar. Hau egin behar genuen eta egin genuen iaia eskualde guztietan. Eskatu ziguten gainera behar bezala identifikatzea ibilbidearen erreferentzia. Hor hainbat teknikari ditugu, hainbat eskumen eta hainbat trebetasun dituztenak, familiak akonpainamendua behar duenean, hor espezialista batengana jotzen dugu, ekipo horretan, eta huraxe izango da familiaren erreferentzia. Eskatu ziguten laguntzeko onuradunei beste zentzu batean. Ahalik eta azkarren eskaini behar dugu laguntza hori. Onuradunak dispositiboan, errentaren dispositiboan sartzen direnean, badakigu zenbat eta lehenago eskaini akonpainamendua insertzio laboral eta sozialerako, orduan eta lehenago lortuko dutela insertziorako dispositibo horretatik ateratzea. Eta horren beste zor, epe batzuk ezarri dira, errentaren onuradun
horiei akonpainamendua eskaintzeko. Bestalde, izapideak alik eta gehien simplifikatu dira. Hurbiltasunezko zerbitzu bat sortu dugu. Eta bestalde, aukera izan dugu departamentu mailan eta eskualde eta lurraldeetan hainbat ekimen martxan jartzeko. Tira, oro har, insertzioaren alorrean, ingurune ruralean dagoen hartzaile batentzako atentzioa ez da hiriko hartzaile baten atentzio berbera izango. Beraz, hor helburua da ekintza diseinatzea eta lurraldean leku bakoitzeko beharrei behar bezala erantzutea modu egokituan. Hor, pobreziaren kontra lan egiteko zentro nazionalean urte batzuetan zehar proposatu ditugu insertzio eta enplegurako zerbitzu publikoa sortzea. Eta zerbitzu publikoaz ari garenean ez gara ari administrazio berri batetaz edo zerbitzu berri batetaz, bere horretan baizik eta hor esan nahi duguna da lan egiteko modu berri bat behar dugula. Hau da, departamentuak, udalek eta hainbat erakundek. Eta zentro horrek zer bilatzen du? Bada, gizartean bere lanaren bitartez leku bat bilatu nahi duten pertsonek, aukera izan behar dutela. Azken batean, akonpainamendua eskaintzen da, ezagutzeko zer nolako trebetasunak dituzten, eta haiek modu horretan beren ibilbidea eraiki ahal izan dezatela. Beren trebetasunak rebalirizatu ahal izan ditzaten, azken batean. Badakigu, batzutan esaten da, enplegua lortuta bakarrik atera gaitezkela behin betiko pobreziatik. Baina gaur egungo testu inguruan hau ez da erraza. Gaur egun enplegu osoa totala dugu, eta gaur egun behar bada egoera hori bila dezakegu. Baina egia da, enplegua balorizatu behar dugula eta artikulatu behar dugula sektore ekonomiko eta sozialen artean. Eta hau berria da, nolabait, teknikari hauek mundu berri honetan egin behar dute lan eta lortzen ari dira. Insertzio ibilbide baten eraginkortasuna hor zaila da. Ibilbide bat eraiki behar dugu eta sendotu behar dugu hurbiltasunaren bitartez, akonpainamendu personalizatu bat eskainiz. Akonpainamendu personalizatu hori eskubide bat da eta errealitate ukigarri eta irisgarri bihurtu behar da. Lurraldeko leku guztietan hartara tratu berdintasuna bermatu ahal izateko. Eta interes hori agertu zen, pobreziaren aurka borrokatzeko eta insertziorako zentru publikoak hor, aukeratu egin gintuzten 2021 bukaeran zerbitzu hau sortzeko eta eraginkortasuna izan dadin 2022an. Eta nire kideari hitza eman aurretik, azpimarratu nahiko nituzke SPI-en ze helburu ditugun. Gure helburua da lan egitea gure kolaboratzaileekin batera. Izapideak simplifikatu nahi ditugu. Lanabes, aman komunak izan nahi ditugu, adibidez, zerbitzu sozialetako langilea bagara, udal batean, edo ibilbide batean, onpoan horietako batean, lanabes berberak izan behar ditugu, azken batean onuradunaren, onura edo bilatzeko, onuradunak ez du bere historioa behin eta berriz kontatu behar administrazio bakoitzari. Ideia da, prozesu hori askartzea, aktivitatera lehenbailen bueltatzea, eta trebetasunak eta ambizioak identifikatzea. Orain kideari emango diotitza. C'est un défi pour moi. Donc moi je vais vous parler donc du Oso azkarritze egin behar dut, izugarrizko erronka da, nik hasteko ereduari buruz dingo. Bai, gure politika publiko eta insertzio lanean badugu artikulazio garrantzitsu bat. Hau da SPI-ko eredua, azken batean, eta hau bat dator pobreziaren aurkako borrokarekin. Eta honek lagundu nahi die onuradun guztiei. Halaber, honek erantzun bat eman nahi du SPI-ek defenditzen dituen ardatzen aurrean. Hau da, nola antolatzen dira erakunde hauek? 4 urtean behin, eta orain gaude ebaluazio kursuan, aurreko programa ebaluatzen, ezartzen da insertziorako programa departamental bat, PDI delako bat. Eta hor, helburua jartzen dira. Departamentu programa hori prestatzen du gobernuak. Eta hor, azaltzen dira helburuak, hau da, norantz goazen, insertzioaren eremuan. Eta hor, ezkerrean ikusten duzu badagoela lurralde itun bat insertziorako. Eta lurralde itun hori,
zer da? Hor esaten dugu, badakigu nora goazen, baina norekin goaz. Hor, insertziorako lurralde itun hori da lortzen da, lan egingo dugun, gurekin lan egingo duten lankiden konpromisoaren bitartez. Hauek dira kolaboratzaileak, aurreko kideak ere aipatu du, eta gure departamentuan, zer nahi dugu? Aurre egin nahi diogu etengabeko errealitate bati. Hau da, lurraldean bertan eskaintzea, zerbitzuak eskaintzea oso garrantzitsua da, bertan baitaude gure erabiltzaileak. Eta hortik aurrera, programaren bitartez, lurralde itun lokal batzuk agertzen dira insertzioa bultzatzeko, hain zuzen ere, zehaztasunaren eta lurralde bakoitzeko ardatz eta berezitasunen arabera. Proiektu sozialak, lurraldeetakoak ere existitzen dira eta ibilbide horri gisa funtzionatzen dute akzio sozialetarako. Eta zer lortu nahi dugu artikulazio insertzio honetarako? Azken batean, instituzio erakunde baten istorioa da. Departamentu kontseilua da, hau egiten duena, zer egiten du? Onuradunen eta prestatarioen arteko lotura egiten du. Erakunde horrek zer egingo du? Aktoreen erritmoa jarraituko du, baina onuradunen erritmoa ere bai. Hartara eredu malgu eta eraginkor bat ezarri ahal izateko. Eta hor ez da egongo elementu permanente edo egonkorrik. Insertzioaz ari garenean ezin dugu horrelakorik aipatu. Gure programa ebaluatzen ari dira une honetan. Orain 2022an gaude, hor badaude printzipio oinarrizko batzuk pantailan agertzen zaizkigunak orain. Eta oso garbi dugu ikuspegi preventiboa, gure ikuspegia preventiboa dela. Hau da, ideia da, onuradunak alik eta beranduen sartu daitezela sistema honetan, hau da, lortu behar duguna da prebenitzea, hori da egin nahi duguna. Hau da, gu departamentu programa honetan ez dugu helduekin bakarrik lan egiten, baizik eta gazteekin ere bai. Prebentzioaren ideian beraz oso garrantzitsua da horrelako bereizketak eta egitea. Ikuspegia globala da, eta hor, dimensio soziala eta profesionalak sartzen dira, eta politika publikoak bateratzen ditugu, hau da, haurtzaroaren babesa, gazteen babesa, gu nahi dugu, politika publiko guzti horiek bat egitea, elkartzea, eta ezin dugu ahaztu lurraldeen eskala. Eta hitz batzuk konpromisoei buruz, enplegua, gure testuinguru nazionalean, hau lortu dezakegu. Akonpainamendu egokitu bat eskaini dezakegu. Akonpainamendu hori personalizatu behar dugu esan dugun bezala. Eta hor, zer egin behar dugu? Akonpainamendu hori hurbilekoa izan dadin lortu, persona erdigunean egon dadila, pentsatzen dugu onuraduna azkenean ongi ezagutu, onuradunak badakiela bere buruan olakoa den, eta bere lehentasunak ezarri behar dituela. Eta horren bitartez, harrera egoki bat eskaini nahi da, arreta erreaktibo bat, izan ere hau insertziorako dinamika bat da azken batean. Plus très vite on peut engager une dynamique de parcours. C'est renforcer l'accès à l'emploi. Helburua da azkar sartu ahal izatea dinamika horretan eta tresnak garatu ahal izatea beharrei erantzun ahalik eta honena eman ahal izateko. Eta noski, amaitzeko esaten ari ginen ari garela, jada 2023-2028 plana prestatzen. Eta helburua da erantzun ahal izatea ahalik eta ondoen erronka berri horiei. Pixka eta aipatu dugunaren arira. Garrantzitsua denok hizkuntza berberean hitz egitea edo lengoaia berberean. Ari garelako parte hartzen ez bakarrik gizarte zerbitzuetako langileekin, baizik eta baita alderdi ekonomikoko hainbat eragilerekin. Tailerrak, mintegiak antolatu ditugu, eta gure helburua da bilakaera bati jarraitutasun bat ematea, baina elkar ulertzea, gure ekintza koordinatzea, eta azken batean itxaropen puntu bat lortzea. Elkarrekin lan egin dezagun, onuradunetatik gertu, bereik esan dezaguten ere zer behar duten, ez dugulako haien izenean hitz egin behar. Baizik eta haiekin hitz egin behar dugu. Eta uste dute itxaropenez heldu behar diogula honi, eta adibide batekin amaitu nahiko nuke departamentutik proiektu bat finantzatzen ari gara.
Eta proiektu horretan sukaldariak elkartzen ditugu, emakume gazteekin, gizarteratze prozesuetan ari diren emakumeekin, eta prestakuntza jasotzen dute lan egin ahal izateko. Eta honen bitartez ere duintasuna lantzen dugu. Adibidez, gerta daiteke jatetxeetan langile gutxi egotea eta behar bat izatea. Horretarako emakumeak trebatzen ditugu eta benetan badira istorio zoragarriak. Eskerrik asko. Merci, eskerrik asko. Bueno, yo creo que hemos escuchado muchas cosas, Tira, gauza asko entzun ditugu, ez? Kontzeptu interesgarri ugari, gobernantza relazionalaz, plangintzaz, koordinazio eremuez, akompainamenduaz, talde disiplinan hitz egin dugu, idei asko entzun ditugu. Eta osongi, batez ere denborak zorrotz bete ditugulako, eskerra guzti horregatik. Eta horri esker, denborak zorrotz beti izanari esker, orain badaukagu tarte bat galderetarako. Eta gustatuko litzaidake bereziki sustatzea emakumeen parte hartza galderetarako txanda honetan orain arte parte hartu duzuten guztiak gizonak zinetelako. Ea animatzen zareten, emakumeren batea animatzen dut inor behar du gabe, noski. Iruzkina bat, galderaren batekin nahi baduzue. Quien quiera, quien se anime, tenemos un... Inorra animatzen badaukagu orain tartetxoa. Sí, allí al fondo hay una... Kaixo. Bai, badago batan. Bueno, yo quería preguntar... Kaixo, nik galdetu nahi nion Valentziako Generalitateko ordezkariari. Deigarria iruditu zait, hasieran aipatuelako Valentziako gizarteratze edo inklusio errenta desbinkulatu egiten zela enplegu prozesuetatik. Ongi ulertu badut, proposatzen ari ziren zerbait garantistagoa bezala, ez da? Baina iruditu zait ere ulertu izuela saiatu behar zinetela hori enplegu zerbitzuetara eramaten. Beraz, ez dakit zer helburu duen hori enplegura eramateak, oinarrizko errenta gauza unibertsalago gisa planteatzen ari bazarete. Azaldu ezakez hori pixka bat gehiago, mesedez? Pregunta más y luego hacemos... Claro. Ikusiko dugu galderaren bat dagoen eta gero elkarrekin erantzungo dituzte. Sí, ahí hay otra pregunta. Bai, badaukagu beste galdera bat? Hola. Mi pregunta también va para el representante del país. Bai, Valentziako ordezkariarentzat da nire galdera. Zer elementu iruditzen zaizue direla enplegurako eta inklusiorako erakunde kontuan hartzen ez dituztenak edo kontrolatzerik ez dutenak? Pertsona horiek, enplegurako bidean jartzari dagokionez askotan esaten da tira laneratzeko aukerak ematen dizkizugu, kalitatezko enplegu batean aritzeko, baina noski bakoitzak baditu bere faktore sozioekonomikoak ez direnak gureak bezalakoak edo pertsona privilegiatu batzuena bezalakoak. Beraz, zer xietasun ez dira ikusten goitik gizarte inklusioa lortu ahal izateko eta ez barkatu laneko inklusioa lortu ahal izateko. Muy bien, estamos equilibrando bien. Songi, ari garaia da orekatzen parte hartzeak. Está bien, Feliz, que nos hayas animado. Bai, Feliz, osongi animatu baituzulako. Soniarentzako galdera bat daukat. Uste dut osongi azaldu duzula. Azaldu duzu inklusiorako politikak nola eramaten zen dituzten lurraldera. Eta ezakite, azaldu dezakezun zuri garrantzitsu iruditzen zaizun alderdiren bat. Hau da, zer ikusi duzuzu garrantzitsu izan daitekela inklusio politika hori lurraldera, komunitatera eramateko? Beste galderaren bat badago? Ja. Idoia? Yo quería preguntar a las colegas del departamento de... Nik Pirineo Atlantikoetako departamentuko kidei galdetu nahi diek. Azaldu duzu, disiplina arteko talde horietan oso esperientzia polita izan duzuela, ez da? Eta
Espainian nahi zuzen ere, ustutako Espainia deritzon horretan, landaremoa dira, azken batean. Eta hor ezabaidan ari gara, ez? Eta nola kudeatzen dira edo zeinen ardura dira talde horiek? Gobernu nazionalarenak, departamentuarenak, nola duzu antolatuta? Eta zer nolako erantzuna edukitzen ari zarete? Urteotan guztietan zehar, zer ikusi duzu? Zer azpimarratuko zenukete agian alderdi positibo gisa erabiltzaileen ikuspegitik? Eskerrik asko. Empezamos un poco con la ronda de respuesta. Ongi, iruditzen bazaizu hasiko gara erantzunekin, nahi duzuen urrenkeran, Egin dezakegu hasierako, hasiko gara lehenengo galderekin ongi baderitzozue. Agian ez dut ongi azaldu, momenturen batean. Ni ados nago oinarrizko errenta unibertsalarekin. Eta inklusiorako errentaren kasuan, Valentzian, ikusten dugu edo nahi dugu diru-sarrera bermatzekoa labora zerbitzutik aurrera matea. Bertan, kudeatzen baitira bestelako prestazio batzuk eta bereiza inklusioko ibilbideena. Horrez gain, diagnostikorako tresna bat jorratu dugu eta horretan ikus dezakegu pertsona batek zaurgarritasun handiagoa baldin badu arlo sozialean arreta jarri behar dugula esku hartze sozialetan. Eta aurreko legearen elementu guztiek hitz egiten zuten bermatutako errentarako beti laneratza bat gertatu hartzela eta hori zerbitzuek egin behar zutela. Beraz, guk zer nahi izan dugu? Oso argi bereizi, batetik daudela gizarte zerbitzuetako ibilbide horiek, eta bestetik daudela gizarteratzeko edo enpleguratzeko beste bide horiek. Beste kontu balitzateke, mistoak izatea. Hor, bai, bereizi beharko genituzkela hiru bideak, soilik soziala, soilik lanekoa edo mistoa. Eta desburokratizatu egin nahi dugu gizarte zerbitzuen parte hori. Kendu egin nahi dugu, baina bestetik metatu nahi dugu beste elementu batean, errentarena iruditzen zegolako hobeto antola daitekeela. Beste galdera bat, enplegurako sarbidari dagokienez, ez dakit galdera ongi ulertu dizudan, baina beste galdera bat egin duzu, eta hemen esan dezakedana da fase esperimentalean gaudela. Eta gero badugu ere piloten programa fase esperimentalean hau ere. Oraindik ez gara emaitzetara pasatu. Eta badago beste osagai bat ere kontuan hartzen duguna eta da udalerriak izan behar dutela beraien inklusio plan propioa. Uste dut 20.000 biztanletik gorako udalerrietan. Beraz gehienek izan badute, baina ez duguna da oraindik ere ebaluazioa. Batzuetan noski COVID-ak ere eragotzi egin duelako hori aurrera eraman ahal izatea. Sonia. Bai, oso azkar errentei dagokinez. Nire pixka kostatu egiten zait. Oinarrizko errenten defenditzailea naiz. Eta iruditzen zait hor nahastu egiten direla hainbat kontzeptu, ez da? Denbora gutxi du beraz azkar-azkar aipatuko ditut, Gauza guztia baina iruditzen zait, jakin behar dugula osongi bereizten, osongi ulertzen 20. mendeko ikuspegi hori enpleguari dagokionez, okupazioari dagokionez. Iruditzen zait beste modu batean, heldu behar diogula, eta hor, zauden bi galdera, ez da? Zuk egin duzuna eta lehenengo maien aipatu dena ere. Administrazioan ez gara malguak, ez dakigu ongi komunikatzen, ez zaigu ulertzen. Eta gu hasi gara egiten SMS-ak, eskubidera sartzeko zailtasuna dituzten pertsonentzat, jakinarazen zuk eskubidea duzu prestazioa jasotzeko, eta horrela saiatzen ari gara pixka bat arintzen, bestela benetan demode gaudelako, moda zarkituta gaudelako.
lurraldei dagokienez, gizarte ekintzako mahai guztietan, batetik egonda agintariaren borondate bat. Bertako zuzendaritzak borondate bat eta lidergo bat agertu behar izan du. Eta egin duguna, lehenik eta ben izan da ikusi, espazioa benetan erabilgarria den, eta alaba zen, adierazle sozioekonomikoak erabili ditugu lurralde horretarako, zer nolako errenta maila dagoen, hezkuntza maila nolakoa den, zer nolako okupazioa duten, pertsona migratuen egoera nola dagoen, etxe bizitza nola dagoen, etxe gabetzeak nola dauden, eta ikerketa departamentuak ematen dizkigun datuei esker lehentasunak identifikatu ditzakegu. Eta ikus dezakegu ea gure lehentasuna bat ote datozen behar horiekin edo kontrakoa. Ea beharren bat ez dugun behar bezala kontuan hartu. Eta iruditzen zaitor garrantzitsua dena dela bideari ekitea. Eta gero hori emaitzetara, ekintzetara eramateko ahalegina egitea. Hori da garrantzitsuen. Eta prozesua bera balio du, edo balio behar du, esparru orokor bat egiteko, ekintza zehatza proposatzeko eta horiek ebaluatu ahal izateko. Hori da, ardatza eta begira da komunitarioan ere jartzen da, beti aurrera egin ahal izateko. Merci pour la question. Alors, dans les Pyrénées-Atlantiques, Zure galderari dagokionez, 74 departamentuetako kontseiluak du gizarte ekintza osoaren ardura. Eta hor sartzen dira haurrak, adinekoak, haurren babesa, gizarteratzea eta laneratzea, ezintasuna. Eta gu, 2015an iritsi ginenean, gerontologia zen politika publikoa, ezintasuna ere, dena zentralizatuta zegoen, bai aurren politikak ere. Bai. Eta gu iritsi ginenean, erabaki genuen lanean hastea eta gizarte ekintza berrantolatzea gure lurraldean. Eta guk horri lurraldekotze esaten diogu. Eta horrela, guk lortu nahi dugu, edozein biztanle, gehienez ere, 20 minutura izatea talde disiplinan hitzori aditua izango dena, haurtzaroko gaietan, adinekoen gaietan, ezintasun gaietan, laneratze gaietan. 21 zentro ditugu, departamentuetan, telefono guneak ere baditugu, eta ni Garazi Baigorriko landa eremuan nago, ni nego, barnealdeko eremu horretan, eta landa eremuan pertsonek gizarte zerbitzuetarako sarbidea dute programa honi esker. Bai guretzat eta bai Jean-Jacques Lasser, kontseiloko presidentearentzat oso garrantzitsua zen sarbide hori bermatzea. Lehen, pertsona guztiek isolatuta zeuden konpartimentuetan lan egiten zuten. Eta orain paradigma aldaketa bat gertatu da, zeharkakotasunez lan egiten dugu, eta guztiok egiten dugu, beti bezala aldugun ondoen gure lana, baina zeharkakotasun horrekin, koordinazio horrekin, eta adostasun bat bilatuz. Eta adostasuna lortzen ez badugu, abentza koordinatua izan dadila. Gehiago lortuko dugu elkarrekin lan egiten badugu. Hori da guri interesatzen zaigun politika publikoa gizarteratzen eta laneratzaren ikuspegitik. Gaur batez ere hitz egin dugu heldu ezta? Ez dugu haurtzaroaz hitz egin, ez dugu aurrez hitz egin, ezta? Pregunta para cerrar. Hablaba Lucía Martínez Birto. Lucía Martínez Birtok, lehenengo mailan aipatu zer garrantzitsua den gobernantza vertikala eta horizontala izatea, ezta? Zuk Sonia hitz egin duzu gobernantza erlazionala, zere esaldi bat eskatuko dizuet. Izteko, borobiltzeko, posible bada, Nik lehen esaten nuen tuit batean, baina orain tuitak ez dira inoiz amaitzen, eta ariak egin daitezke, beraz esaldi bat eskatuko dizuet. Zein da gakoa? Gobernantza erlazionalak funtziona dezan, koordinazio espazioek funtziona dezaten. Zein izan behar da gakoa,
zein izan behar da jarrera funtzionatzeko. Ea, nola erantzun, tira. Nire ustez konfiantza sortzea, eta ez soilik lidergo erlazionala bultzatzea, baizik eta narzisismoa baztertzea. Azkar esaten dut horrela, baina iruditzen zait gure garaiko gaitzetako bat badela narzisismoa, partekatzeko zailtasuna eta bestea ulertzeko zailtasuna. Baina nik ere oso labur, lidergo parte hartzailea, eta nik askotan errepikatzen dut gure bileretan, beti esaten dut. Ez gara arduratu behar nireaz, baizik eta gureaz. Ez? Zer gertatzen da gurearekin? Goazen horretaz hitz egitera. Sistema bertutetsu bat eraikitzea. Sistema bat zeinetan konfiantzan oinarrituz lan egingo baitugu. Gure ezagutza partekatuz, gure bizipena partekatuz, baina beti onuradunen mesede hori gogoan izan da. Aurrena, pertsona zaurgarriena. Horrek gidatu behar ditu gure politika publikoak. Eta horrela, sortu ahal izango dugu konfiantzan oinarritutako harreman hori. Moltes gracias, merci a todas por la participación. Eskerrik asko guztiei parte hartzagatik, eta gehiago luzatu gabe, hurrengo hizlariari emango diogu hitza. Muchísimas gracias. Yo, mientras van... Eskerrik asko. Eta elkarrizketarako lekunetatik altxatzen diren bitartean, azkeneko parteari ekingo diogu. Badakizue lastar itzuliko garela, 3:00. Eta horrelako saioekin ere egituratzen da, ez da? Gertutasunez landu ditzakegu hainbat gai, eta hainbat gai partekatua direna guretzat, ez? Interes komuna direnak. Eta horretarako ezagutza partekatza garrantzitsua da. Asmo argi batekin gainera, ezta? Partekatzea ikasteko. Goizeko 9:00 hasi garenean esan dugu arreta jarri nahi genuela ere inklusiorako 5. Euskal Planean. Aipatu ditugu hainbat alderdi planean zaudenak, eta horretarako Alfonso Gurpegi Ruiz enplegu eta gizarteratze sailburu ordeari eskatu digu oinarrizko elementuen berri eman dezan. Nolabait antolatzen saiatuko gara hurrengo elkarrizketa ere modu ordenatuago batean egiteko asmoz. Nahi duzunean, Alfonso. El de euskera me han dicho, ¿verdad? Sí, la vamos a dejar en euskera y yo creo que está en castellano. Aquí, no puedo disociar, ¿verdad? No. Pues la daré. El mando. Bueno, pues eskerrik asko. Gracias a todas las que habéis participado. Eskerrik asko, orain arte parte hartu duzuen guztioi, eskerrik asko hemen zaudeten hoi. Eta zuen baimenarekin, oinarrizko elementuak azaldu aurretik, inklusiorako 5. plan honen oinarrizko elementuak azaldu aurretik, zuen baimenarekin, zerroi aipatu nahi dizuet. Hemen zaudeten arteko batek kafean, zerbait esan dit, ez, 2. mailan, hitz egin dugulako DSB-aren hartzaileen esperientzia honez, eta ezin izan dut itxi, ezin izan dut azaldu, zer neurri azalduko, txertatuko genukeen ala ez, lege berrian, lanbideren eraldaketan, ez da, zer sartuko genukeen ala ez. Eta sartu egin ditugu, ekarpenetako batzuk, prozesuak egiazkoa izatea nahi genuelako, ez prozesu estetiko edo kosmetiko bat, ez da?
baizik eta prozesua benetan baliagarria izatea, Zaragozako songia azaldu du, ezta? Eta horregatik, hainbat gauza sartu ditugu. Laugar sartu ditugun gauza horiei buruz. Bazoden alderdi batzuk kezkagarriak zirenak guztiontzat. Eta bada sistema publikoetarako irisgarritasuna. Eta horretarako diru sarrera bermatzeko errentaren legea jorratzen ari gara. Eta elementu batzuk agian ez dira kontuan hartu, ez dira deigarriak izan, baina iruditzen zaigu guztiz iraultzailea dela. Eta hor sartzen da adibidez, adierazpen erantzule hori. Pertsonek adierazi egiten dute formula horren bitartez, zer nolako zaurgarritasun egoeran dauden. Eta horrela, hurrengo hilabetean aitortu egiten zaie prestazioa, ala ez. Iruditzen zaigu hori funtsezkoa dela erantzun azkar bat emateko, baudelako benetan egoera zaurgarriak. Horrek esan nahi du, ondoren ere, administrazioak bere gain hartu behar duela ardura nola ez, gure erantzunkizuna delako, egiaztatzeko egoera hori. Dena den, irisgarritasuna, esparru horretan erraztu egiten du, adierazpen edo deklarazio erantzule horrek. Lehen aldia da, erabiliko dena, irudi hori, prestazio bat jasotzeko. Beste kezka bat zen, Sarak aipatu du, ezakit beste inork ere aipatu duen, nigo nintzen, jardunaldian. Eta aipatzen zen, zer kezka zuten pertsonek lanbideren gutuna jasotzen zutenean, ez? Askok esaten zuten, ostiralen jasotzen badut, astelena irekiko dut, asteburua ez amargatzeko. Eta ireki eta ez dute ulertzen, ez? Beraz, irakurketa errazarekin ere lan egin izan dugu. Erraz ulertzeko eta itzultzeko, azken batean, behartuta baikaude nolabait hizkera administratiboa mantentzera, baina ahalegin bat egiten ari gara, hizkuntza ulerterrazago bat erabiltzeko. Jendeak uler dezan zer esaten diegun, ezta? Ebazpen bat bidaltzen diegunean. Kosta egiten baitzaigu administrazioa ulertzea, ezta? Eta hirugarrenik eta laugarrenik hausnarketan, lanbideren eraldaketa prozesu horretan, esku hartze eredu berrian, kontuan hartzen ari gara hainbat alderdi. Batetik referentziazko langilearen irudia, aipatzen zuten zer garrantzitsua zen haientzat hori, eta beraz hori sartzen ari gara lanbidera aldatzeko prozesu honetan guztian zehar, eta gero bestalde, badago gauza bat ere txikikeria bat dirudiena, agian, baina bada bulegoen banaketa fisikoa edo antolaketa, ez da? Espazioak atseginak izan beharko lirateke, bestela ez dutelako konfiantza bat sustatzen, ez da? Beraz, diseinuaren inguruan, bulego berrien diseinuaren inguruan ere, hori kontuan hartu dugu. Prozesua, beraz, horrelakoa izan da. Izan dugu entzuteko tarte hori, eta proposamenetako batzuk sartzen ari gara lanbidera aldatzeko, baita ere, diru sarrera bermatzeko errentaren legean, proiektuan, eta irakurketa errazari dagokionez ere. Hori guztian lantzen ari gara dagoeneko. Bai, eta orain bai, azalduko dizue pixka bat, zertan datzan 5. plan honek, inklusiorako 5. plan honek. Plan hau, jakingo duzue, guztio jakingo dugu, Euskadin zer nolako konplexutasun administratiboa dugun. Enpleguaren sistematik egiten da, eta horregatik agian bada pixka bat ezberdina, ez da? Entzun dugunarekin alderatuta. Euskadin duela 10 urte erabaki zen DSBA enplegu sistemaren baitan egongo zela, eta 12 urte hauetan norabide horretan lan egin dugu.
Beraz, planak badu bere zailtasuna. Enplegu sistema ez dagoelako lurraldetuta, eta enplegu sistemak inklusioaren parte bat hartzen duelako. Bere gain esaten dugu, beti, enplegua garrantzitsua dela inklusio prozesuan, baina ez edonolako enplegua. Eta ez pertsona guztientzat edozein momentutan. Oinarrizko elementua da, funtsezkoa, baina ez edozein enplegu. Eta horregatik, lehendakariordeak aipatu bezala, enplegu estrategiak azpimarratzen du kalitateko enplegua, lan duina, enplegu duina nahi dugula. Eta hori lantzen ari gara, enplegurako lege estrategikoan, zehaztu egiten dugu bertan, eta ulertzen dugu funtsezkoa dela, baina ez dela egokia agian pertsona ororentzat edozein momentutan. De inclusión, el empleo sea un elemento... Baliteke, pertsona batentzat, inklusio prozesu batean, enplegua oso urrun egotea, adibidez beste gai batzuk ebatzi behar dituelako, adibidez etxe bizitza bat izatea, ezta? Beraz, elementu horiek guztiak kontuan hartuta, enpleguaren sistematik bultzatu egiten dugu inklusio sistema bat. Zeinaren bitartez bultzatu nahi den parte hartze bat. Inklusioarekin zerikusia duten sistema guztien aldetik. Gizarte zerbitzuak, noski, baina baita ere etxe bizitza sistemak, badakizue Euskadin baduzuela ere, etxe bizitzarako eskubidearen legea, gero sakonduko dugu horretan, hezkuntza sistema, noski, eta osasun sistema funtsean. Eta beste sistema batzuk ere egon daitezke inklusio prozesuetan parte hartzen. Beraz, enplegu zerbitzutik bultzatzen da inklusioaren alderdi hau, parte hartzeko sistema guztiak barne hartuz. Eta bertan, eskumen guztiak maila askotan banatzen dira. Gobernua ditugu, foru aldundia ditugu, udalak ditugu, beraz, sarrera bikoitzeko taula bat dugu, hainbat sektorerekin eta hainbat maila administratiborekin. Hori, esan dudan bezala, gauza konplexua da. Bosgarren planari dagokionez, planari heldu genionean, genituen aurreko 4 planak. Bosgarrenari heldu behar genion, eta legealdi hasieran lehenengo hausnarketa hura egin genuen. Eta noski, kontuan hartu behar genuen ere zer nolako aurrera pauso gertatu ziren inklusio planetan, Euskadiko politiketan, eta askotan ikusten genuen administrazioen jarduketen zerrenda modukoa lortzen genuela, eta hori oso ongi dago. Jakin behar dugu, zer egiten duen aldundiak, zer egiten den adibidez hezkuntza inklusiboa hitz egiten denean, zer egiten den adibidez biztanleria segregatuta gera ez dadin lan egiten duten zentro horietan, baina ikusten genuen zen jarduketen zerrenda bat. Eta bazen garrantzitsua, baina iruditzen zaigun ez zela nahikoa. Horregatik arago joan genuen beste urrats bat eman, eta arreta jarri, ez soilik jarduketa horietan, noski egon behar direnak planean, baina baita ere beste elementu batzuetan guk eraldatzaile izena eman diogu, trakzio elementuak dira. Eta horiei esker praktikara eraman daiteke gaur izan aipatun guztia, zerkakotasuna, sektore artekotasuna, nola eraiki, nola egin lanerako moldeak, hainbat esparruetatik, gizartaren hainbat esparruetatik eta babes sistemetatik elkarrekin lan egin izateko. Hori bada plan honen zati garrantzitsu bat. Iruditzen zaigu hori dela aurreko 4 planekin alderatuta duen alde nagusietako bat.
pero siempre... Plan horiek indarraldi desberdinak eta izen desberdinak izan dituzte, baina multidimensiotasuna aipatu dute eta beste hainbat ezaugarri eta tira oraindik ere hor dihardugu, engranaje hori martxa jartzen. Diru sarrerak bermatzeko errenta gaur egun, legebiltzarrean ari dira lanean hori onartzeko, planaren helburua jasota dago bertan, lanean modu orokor eta koordinatu batean lan egitea eta herri administrazio eskudunen jarduera orientatuko duen plan bat izango da. Eta hor, dakizuen bezala, Euskadiren kasuan, hainbat organismo gara eskudunak alor hauetan. Tira, planaren elaborazioa prestaketa Euskadiko erakunde arteko batzordeak egin du lan hor, diru sarrerak bermatzeko errentaren gaia eramaten duen erakunde arteko batzorde bat dago, hor hartzen dute parte enplegu saila eta zerbitzu sozialen saila, Eusko Jaurlaritza eta 3 aldundiak eta udalen ordezkaritza batek ere hartzen du parte hor. Eta batzorde horren eskumena da plana onartzea. Hau da, gobernuak onartuko du, Eusko Jaurlaritzak onartuko du plana, hau da, batzorde horrek adostuen duen plana izango da. Eta hor beraz badago lehen eginkizun bat. Hor adostu egin behar da, lehenik eta behin. Eta gero gobernuak, Eusko Jaurlaritzak plana behin betiko onartuko du. Beraz, batzordea partekatua da, batzordea ez barkatu, plana partekatua da, eta hori da lan osoaren espiritua. Plana prestatzeko, zer hartzen da kontuan aurreko planeko ebaluazioaren emaitzak, nola ez? Iaz, oinarrizko dokumentu bat prestatu genuen, eta urtearen amaieran eman genuen ezagutzera, dokumentu horretatik abiatuta hainbat ekarpen jaso ditugu. Ekarpen horiekin lehen zirriborro bat egin dugu, eta zirriborro hori partekatu dugu gero 3. sektoreko entitateekin eta herri administrazioekin, eta ekarpen horien bitartez ari gara prestatzen 2. zirriborroa. Espero dezagun behin betikoa izango dela. Plan honetan, lehen diagnosi bat jasoko da, beharrak zein diren ezagutzeko, eta hor zer baliatu dugu FOESako datuak, eta beste erakunde estatistiko batzuetako datuak, gobernuaren erakundeak, etxe bizitza behatokiaren datuak, beste hainbat eta hainbat ikerketa egin direnak, eta dena den FOESak egindako ikerketan oinarritu gara asko. Batez ere, Euskadiko datuei buruz. Hor planean jasotzen dira helburuak, ardatz estrategikoak, ekintzak, eta txosten ekonomiko bat, eta ebaluazio sistematu eta jarraiturako mekanizmoak ere jasotzen ditu. Diagnostikoari dagokionez, tira. Lehendakari ordeak aipatu ditu elementuetako batzuk, diagnostiko honetan kontuan hartu direnak. Egia da Euskadin pobrezia tasua eta datuak baxuagoak direla Espainiarekin alderatuta, baina egia da azken urteotan ez dugula lortu, eta batez ere ez dugu lortu, ez datu horiek murriztea eta berdintasun ez murriztea, baizik eta sakondu egin dugu berdintasun ez horietan. Gaizkien daudenen berdintasun berdintasun falta egoera horretan, are sakonago da arazoa. 9%, Euskal biztanle 9% daude gizarte bazterketa larriko egoeran. Eta pobrezia larriko egoerak handitu egin dira Euskadin, eta bertan biztanleriaren 6,1 eragiten dio dagoeneko arazo horrek. Eta hor ikusten duguna da, desberdintasun tasak ere handitu egin direla. 5%, 20% pobreenaren diru sarrera gainerako 80% baino askoz ere txikiago, askoz ere gutxiago handitu dira. Eta Joseba Zalakaini entzun nion aurrekoan esanez, goikoen eta bekoen artean, badirudia aipatzen ditugula barrukoak eta kanpokoak, ezta? Hau da, pertsona asko sistematik kanpo daude. Horrek ez du esan nahi, nik uko egiten diodanik goiko eta behekoen dialektika horri. Baina egia da, bazterkeriak bereziki jotzen dituela sistematik kanpo daudenak. Hor, zer gertatu da? Neurri handi batean ez dugula lortu horri konponbide bat ematea. Jarduera eta okupazio tasak mantendu egiten dira eta murriztu egiten dira langabezia tasak, naiz eta COVIDak izan duen bere eragina noski,
Baina, azken batean datuak, hilero, langabeziako datuak ikusten baldin baditugu, ikusten duguna da, enpleguak iraun egiten duela eta langabezia murriztu egin da, baina, pobrezia tasak oraindik ere garrantzitsuak dira gure artean. Beraz, hor badago zerbait aldatu behar duguna eta hori landu behar dugu zerbait. Etxe bizitzari dagokionez, etxe bizitza eskaera murriztu egin da. Baina dakizuen bezala, etxe bizitzaren prezioak handitu egin dira, alokairuan eta erosketan. Eta etxegabetzen kopurua murriztu egin da, baina etxegabe dauden pertsonak ugariagoak dira gaur egun. Eta hori jakiteko galdetegi bat erabili dugu hori jakiteko. Landa eremuan egiten den. Kalean bertan egiten den ikerketa bat, erabili dugu etxerik gabe biziren pertsonen egoera eta kopurua ezagutzeko. Familiaren jatorria funtsezko elementua da, bagenekien, berdintasun ezari buruz ari garenean, osasuna, hilkortasuna, hezkuntzako emaitzak, elementu horiek oso lotuta daude, ezta? Ikerketek hori esaten digute, lurraldeetan fokalitutako ikerketek esaten digute, hiriburuetan egin dituzte ikerketa horiek. Auzo handietan, zerikusi garbi badago, auzo handietan, sozioekonomikoki deprimituta dauen lekuetan, izugarrizko eragina du horrek beste elementu horietan guztietan. Egoera horrek bere horretan jarraitzen du, eta horrek arazo horiek badute eragin kaltegarri bat pertsonen osasunean eta beren bizi baldintzetan oro har. Beste arrisku egoera bat, beste arrisku faktore bat pobreziarako generoa dugu. Emakumeek zailago dute, gizonek baino, eta ezintasuna, adina eta jatorria. Ez dakit lehen beste norbaitek aipatu du, ikusi dugu, eta hori horrela da. Elementu horiek errepikatu egiten dira. Eta 2015-etik, geroz eta pertsona etorkin gehiago daude, pandemiaz geroztik, pixkanaka murriztu egin dira, migrazio fluxuak. Eta orain, beste krisi energetiko bat datorkigu gainera, eta inflazio garrantzitsu bat ere bai. Horregatik, arazoak egon daitezke familia askotako ekonomian, askoren ekonomian. Tira. Hauxe da egoera. Zer ari da gertatzen? Honetaz gain. Tira. Plan hau garatzen ari ginenean, ikusten genuen politika publikoetan aldaketa garrantzitsua gertatzen ari zirela. Gure sailetik, eta ez bakarrik gure sailetik, oro har. Hau da, ikusten genuen bultzada eraldatzaile bat egiten ari garela, gu bai diru sarrerak bermatzeko legeari dagokionez, bizitzeko diru sarrera gutxienekoari dagokionez ere bai, lurzoruari buruz esaten dugunarekin, ez? Hor, iruditzen zaiz, zailtasun, garai interesgarri bat bizi dugula eta baliatu egin behar dugula, bestalde. Enplegurako euskal lege berriari gara prestatzen eta hor, enplegu sistema antolatzen dugu, instituzionalki eragile guztiak antolatzen ditugu, eta horrez gain, oso garrantzitsuan zerbait egin behar dugu. Hau da, eskubideak aitortu, lehendakari ordean esan digu bere hasierako hitzaldian. Guk enplegu politika aktiboetarako eskubide subjektiboa sartzen dugu elementu garrantzitsu gisa, enplegurako euskal legearen alorrean, bai? Enplegua ez da elementu garrantzitsu bakarra inklusiorako, baina elementu garrantzitsua bada, Eta horren bestez, gure ikuspegitik behintzat bermatu egin behar dugu enplegu politika aktiboetarako eskubide hori. Eta hala, horrela, murriztu egin ahal izango ditugu zailtasun batzuk. Pertsona batzuek enplegura iristeko dituzten zailtasunak. Laster, etxe bizitzarako itun soziala onartuko da, itun zabala da, oinarri zabala du, eragile sozial eta irakunde guztiek hartu dute parte hor prestatzen, lanean aritu izan dira urte hauetan zehar, eta eren egun, sailburu ordeak aipatu zidan, urte amaierarako espero dutela itun hori jakitera ematera.
iruditzen zaigu horren bitartez aurrera egin behar dugula etxe bizitzarako eskubide subjektibo hori egi bihurtzeko eta gauzatzeko. Deno dakigun bezala, hezkuntza lege proiektu bat dugu bidean, badaude eztabaida mediatiko ugari egunkarietan egunero, hezkuntza inklusibo baten aldeko apustu egiten ari gara, eta iruditzen zait hori nola ez hezkuntzaren aldetik ekarpen garrantzitsua dela. Badago kontingentzia plan garrantzitsu bat energiaren alorrerako ere bai, eta diagnostikoan beste elementu batzuk txertatu dira, orain arte ez genituenak, eta horregatik plan honetan ere beste ekintza batzuk sartu behar izan ditugu, lotura dutenak gain zuzen ere, pobrezia energetikoaren arazoarekin, edo besteak beste, garraio publikoaren alorrarekin, hor hainbat neurri jarri dira martxan, adibidez, abagune honetarako edo uneko neurri zehatzak izan daitezke, baina konturatu behar dugu, garrantzitsuak izan daitezkela, benetako zailtasuna dituzten pertsonek garraio publiko erabiltzen jarraitu ahal izan dezaten. Ari gara lanean, erronka demografikoari aurre egiteko, bestalde, eta hor, gure ikuspegitik interesgarria den perspektiba bat dugu, hau da, ari gara lantzen nola aktibatu pertsona guztiok, hau da, hemen gauden pertsonak eta etorri daitezken pertsona guztiak nola aktibatu, nola txertatu pertsona guztien implikazioa erronka horri aurre egiteko, natalitatea nola bultzatu behar dugun, nola babestu behar ditugun familiak, eta bestalde giza kapitala aktibatu behar dugu. Gaur gure artean dugun giza kapital osoa, hau da, emakumei buruz ari naiz, hor haien artean okupazio tasa baxuagoa da, 45 urtetik beherako gorako pertsonak lan merkatutik kanpoan gelditzen direnak ere lagundu behar ditugu, etorkinen egoera ere leundu behar dugu, egoera irregularrean daudenena. Eta bestalde, emakume eta gizonen arteko lege berriaren lehen lanetan ere ari gara. Politika publikoetan elementu guzti horiek hor daude, kontuan hartu behar ditugu inklusio plano hau prestatzerako orduan, eta esaten nuen bezala plan honek hainbat eta hainbat dimensio hartzen ditu kontuan. Hau da, lehen perspektiba. Erakunde arteko plan bat da, eta hainbat dimensio hartzen ditu aintzat. Ekintzen zerrenda zabal batez gain, arreta jarri nahi dugu eraldatzeko gaitasuna duten programa garrantzitsuetan. Lehendakari ordeak adierazi du lehen, gure sailean eta lanbiden, 2023ko aurrekontuak ari gara lantzen, eta horretarako laguntza lerro bat aurre ikusi dugu proiektu eraldatzaileekin lotuta. Lurralde jakin batean sustraituta egon beharko dira proiektu horiek, proiektu horietan parte hartuko dute sistema desberdinek, hau da, babes sistema desberdinek, eta seguru asko gainera parte hartu beharko dute administrazio maila desberdinek. Plana estrategikoa da, orientaziorako ere garrantzitsua da, lehendakari ordeak ere esan du, erabaki dugu planean lehen dokumentu bat sartzea, hauxe da, dokumentua, gaur hemen aurkezten duguna, oraindik badu ibilbide labur bat kontseiluan, batzordean eta gobernuan bertan, eta nolabait hor sartzen da diagnostikoa, sartzen dira orientabideak, sartzen da jardueren zerrenda eta gomendioak, baina gero beste bi plan operatibo egongo dira, eta hala, planaren indarraldian zehar, moldatu ahal izango ditugu nolabaiteko erraztasunez, indarraldi horretan zehar sortu ahal izango diren elementu berriak, edo sortu ahal izango diren aldaketetara egokitu ahal izateko elementuak. Plana, flexiblea da, malgua da, dinamikoa da, eta bultzatuko dira berrikuntzarako eta ebaluaziorako ekintzak. Dena dago lotuta, planaren alorrean, eta hau lotuta dago diru-sarrerak bermatzeko errentaren legearekin. Hor, politika publikoen ebaluazioaren aldeko apustu bat egiten da. Eta proposatzen da, ebaluatzeko, kanpo ebaluaziorako organo bat sortzea.
independentia, ez kanpoko organismo bat, baizik eta Arantxa gaizki begiratuna, hori gaizki izan dudalako. Ebaluaziorako organo independente bat sortzeko nahia dago. Politika publiko guztiak ebaluatu behar dira, eta inklusio politikak eta guri dagozkigun ebaluazio eta inklusioko politikek ere edukiko dute bere ebaluazio organoa. Hain zuzen ere, diru sarrera bermatzeko errentaren legean aipatzen den bezala. Eta enpleguaren legea orain ari gara izapidetzen, eta organo horri eskuduntzak emango dizkiogu ebaluatzaile izan dadin bi alor horietan. Beraz, ebaluazioa ere garrantzitsua da. Eta bestalde, berrikuntza. Lehen aipatu dituzuen proiektu pilotoak. Zarregarenok bizitzan zehar hainbeste pilotu egin ditugu, ez dago gogoratzen ere. Egin genituen eta bukatu ziren, ez da? Tira, beraz, arago joan behar dugu. Proiektu pilotu horiek arrakasta izaten baldin badute, benetan eskalatu egin behar ditugu. Hau da, nork bere alorrera eraman behar ditu, ez da? Eta iruditzen zaitu hor bai, asko dugula ikasteko. Eta beraz, hor, lehen esaten nuen bezala, bi lege ditugu, diru sarrerak bermatzeko errentaren legea eta enpleguaren lege berria. Eta hor, aurrera egiten ari gara hainbat elementu garrantzitsutan. Ebaluazioaz gain, innovazio edo berrikuntza ere bultzatu ahal izateko. Tira, planaren artikulazioak marko estrategiko bat du, plan operatiboak 23, 24, 25. Eta lehendakari ordeak aurreratu bezala, lerro espezifiko bat jarriko dugu hor proiektu traktoreak finantzatzeko. Tira, zer espero da? Zer nolako emaitzak espero ditugu? Planean 40 erronka planteatzen dira, 32 emaitza horrekusten dira, eta hor ahalegina egin behar da, izuzen ere, eraldakuntza nagusiak lehenesteko. Hau da, inklusioarekin lotuta dauden politika publikoen alorrean ditugun aldaketak, aurrez aurre ditugun aldaketak eta aurrerapen nagusiak lehen etsi behar ditugu. Zer moduz noa denboraz? Tira, ahalegin bat egin behar dugu lehen esteko, esan dudan bezala. Eta ahalegin bat egin behar dugu modu adostu baten lehen esteko, lehen esaten nuen bezala, sail desberdinekin, eta herri administrazioen maila desberdinekin adostu behar dugu, hau, eta gizarte zibilarekin ere bai. Zer espero dugu? Espero dugu prestazioen sistemaren eraginkortasuna hobetzea, hau da, diru sarrerak bermatzeko legeak apustu egiten duela administrazio izapideak erraztearen alde, eta babesaren unibertsoa zabaltzearen alde ere bai, hau da, babes sektoreak zabaltzen dira eta zenbatekoak handitzen dira elementu kasu batzuetan, eta beste emaitza bat espero duguna da, hain zuzen ere, langabezia murriztea. Nagusiki, iraupen luzeko langabeziari dagokionez eta emakume eta gizonen arteko langabezia desberdintasunari dagokionez. Enpleguan dagoen pobrezia murriztea ere espero dugu. Hau da, gaur egun enpleguak ez du bermatzen pobreziatik atera ahal izatea, eta elementu hori nola ez landu nahi dugu. Enplegurako estimuluen lanabesa erabiliz. Dakizuenez, lege proiektu berri honetan hobetu nahi dugu eta sakondu, handitu nahi dugu. Zeren eta orain arte badakizue prestazioak 2 urtera artekoak direla, eta kasu honetan guk nahi duguna da, hau da, enpleguan bertan gertatzen den pobrezia hori, desagerraraztea. Egiten ari garen politikak baino haratago joanez, orain gure eremu honetan estimuluen bitartez egingo dugu, enplegurako estimuluen bitartez. Etxebizitzari dagokionez, etxebizitzako gehiagizko gastua murriztu nahi dugu, hau da, errenten 40% baino gehiago etxebizitzaren gastuetanako erabili behar duen biztanleriaren portzentajea gutxitu nahi dugu guk.
bereziki gazteetara bideratua dago lan hori, eta sakondu egin nahi dugu norabide horretan, eta nola ez, zaila da epe laburrerako lana egitea etxe bizitzaren alorrean. Eraiki ditzagun 30.000 etxe bizitza alokairu publikorako, adostuko bagenu ere eraikitzea oso, noski, denbora beharko luke horrek, noski, epe luze bat izango litzateke. Eta bestalde, egoitza bazterketa larria murriztu nahi dugu, eta egoitza eskubide subjektiboa ere gauzatu nahi dugu. Dakizuen bezala eskubide hori aitortuta dago Euskadin, dekretu bat ari dira orain prestatzen, urtearen amaieran, badirudi, azkenean prest izango dela eta argitaratu egingo dela. Beraz, hor, ere, gehiago izango dira prestaziora iristen diren pertsonak. Etxe bizitza ordaintzeko balio duen prestazio hori. Beste erronka bat. Zerbitzu sozialen, gizarte zerbitzuek, jarduteko duten gaitasuna indartu nahi dugu, areagotu egin nahi dugu, beren lan egiteko gaitasuna, eta zerbitzuen estaldura lurralde historiko bakoitzean, EAEko bat ezbesteko estalduraren 85 izatea, euneko 85 izatea lortu nahi dugu. Bestalde, pobrezia energetikoari aurre egin nahi diogu, elementu hori esan dizuean bezala berriki txertatua da, eta horretarako ere lan garrantzitsu bat egin beharko da, eta bestalde, osasungintzako berdintasun ezari ere aurre egin nahi diogu, ez? Hor, Valentziako kideak era aipatzen zigun zenbat lan eta zenbat jarduera egiten ari diren osasungintzan erkidego hartan. Hemen badago elementu garrantzitsu bat, oraindik ere ibilbide luzea duena, aurretik gaixotasun mentala ez ari naiz, eta osasungintzako erronka horren barruan horretan ere lanean dihar dugu. Bukatu egingo dut 5 oinarrizko ardatz. Lehenengoa, herritartasun eskubideak eskuratzea. Hori da, gero beste helburu estrategiko batzuekin lotuta dagoen ardatzetako bat. Enplegu politiken irismena zabaldu nahi dugu, diru sarrerak bermatu eta hobetu nahi ditugu, zerbitzu sozialetan ere eskubide hori eskuratu nahi dugu, sistema horrek badu bere plana, hezkuntzan, osasungintzan eta etxe bizitzaren alorrean ere bai. Bestalde, desberdintasun arrakalak murriztu nahi ditugu. Hau da, konpensazio politikak garatu nahi ditugu, hain zuzen ere desberdintasun edo alde nabarri horiek murrizteko. Hau da, lehen aipatzen genuena, kanpoan daudenak eta sistemaren barruan gauden artean dagoen arrakala. Hirugarrenik berrikuntza, koordinazio, artikulazio eta gobernantza, lehen aipatu dugu gobernantza, zeren garrantzitsua den. Plan honetan, segimendurako organo bat aurreikusten da, eta hor parte hartuko dute gobernuko hainbat sailek, eta herri erakundeen maila desberdinak hartuko dute parte, eta hirugarren sektoreak ere bai. Eta bestalde laugarrenik erantzunkidetasuna, parte hartzea, aktibazio komunitarioa, lehen aipatu dugu zer garrantzitsua den alor komunitarioa, ez da? Diru sarreren bermatzeko errenta landu dezakegu, hezkuntza, osasungintza eta bar, baina badago beste elementu bat, lehen foesako kideak aipatu digu, hain zuzen. Eta da hain zuzen ere komunitatearen ongizatea, ez da? Ezin dugu bistatik galdu eta bermatu egin behar dugu. Eta, bestalde, inklusiorako politikak lurraldeka banatzea. Lakua leku guztietatik urruti dago. Gobernua Gasteizen dago. Baina, gobernuak beste eragile batzuen konplizitatea eta laguntza behar du. Hartara lurraldera iritsi ahal izateko. Eta hor, benetan, hortxe egin daitezke konfiantza sortzeko politikak, gobernantza partekaturako politikak, eta elkarrekin lan egitea eskatzen duten politikak, sistema desberdinen eta profesionalen desberdinen kolaborazioa behar denean. Beraz, hori da beste elementu garrantzitsu bat. Eta hor, eskerrak eman nahi dizkiet parte hartu duten erakunde guztiei, foru alduntiei, udalei, hirugarren sektoreari, esan dudan bezala,
beharrezkoa da haien laguntza eta kolaborazioa, inklusiorako Euskal Plan honek bere helburuak bete ahal izan ditzan. Haien konplizitatea eta kolaborazioa beharrezkoa ditugu. Eskerrik asko. Bien. Muchísimas gracias por aportarnos. Eskerrik asko, eraikitzen ari zareten horien oinarriak zein diren guri kontatzeagatik. Goizeko 9:00 hasi gara eta garaia da indarrak hartzeko. Ordu asko pasatu dira, oso ongi daramagu agenda, asko ari zarete laguntzen gainera denboraren kudeaketarekin, 3:30 itzuliko gara. Beste proiektu batzuen berrikuspena egiteko. Oso zati bizia izango da hori ere, beraz, indarrak hartu, lasai egon, eta gero hemen puntu-puntuan 3:30 berriz hasiko gara.